Teknopolis, zientzia eta teknologiari buruzko saioak 15 urte bete ditu. Urteurrena ospatzeko ekitaldia egin dute Bilbon arratsaldean. 203 programa eta 1200 erreportaje baino gehiago egin dituzte. Munduak izan dituen 11 aldaketaren berri eman digute denbora honetan guztian. Eta telebista klabeetan funtzionatzen duen saio badala, ezta? 15 urte hauetan, sarritan hotzak eta ulergaitzak diruditen gaiak era bero eta koloretsuan eskaini dituzte, eta horrela jarraitzeko asmoa dute ilusio handiz. Urte asko egin ditugu, baina urte askotan saioa asko aldatu da bere horretan, eta bilakaera horretan aurrera begira pauso bat gehiago emateko gogoz. Oiana Jauregi da egungo aurkezlea, beste 4 izan ditu aurretik, denek ere, bai platotik, bai albistea gertatzen zen lekutik bertatik, eskaini izan digute informazioa. Kaixo, zer moduz, gaur ongietorria Moskutik emango bizuegu. 203 saio, 1200 erreportai, 2500 pertsonaia eta jarraitzaileak zenba ezinak. Guztiei, eskerrik asko. Eskerrik asko, ezta? Leialak izateagatik.